Kuku, zer iruditzen zaizue bideoa txiste batekin hasten badugu, baina bat bakarrik. Bat. Bi. Gehienez, 3. Igeltxeroak lanean, obran, atxeden aldia iritsi da, amaiketakoa jaten hasi, igeltxero batek, bokadilloa iriki, eta zatu, jode, berriz ere, patata tortilla. Horrengo gunean gauza bera. Atxeden aldia, zabaldu du otartekoa, berriz ere, patata tortilla, jode. Hirugarren eguna eta operazio bera. Atxeden aldia iritsi da, zabaldu du, berriz ere, patata tortilla. Iritsi da laugarren eguna, hartu otartekoa, eta zabaldu gabe, bota egin du, zuzenean. Eta ondokoak, hola bota guztu, ez dakizuta barruan zer dagoen. Jakin goztupa, nik prestatzen ditut. Ona, Ona! Asteko errepasoari begira, ikusten dut ez dagoela beste txisterik. Zer egin dezakegu? Hil. Bizi. Hil. Bizi. Hil. Ze lotura dramatikoa geratu zaigun, ezta? Dramatikoa, drama... Lasetu gaitezen. Laurak eta Jesus Marik mezu garrantzitsu bat dute denontzat. Nafarro oinez egunera joatea eta egiten diren ekintza guztietan parte hartzea. Indarra behar dugu, gogoa behar dugu, jendea behar dugu, eta batez ere, hori, ekitea euskarari. Egiten den bultzada guztiak ongi etorriak dira. Galdean euskara salbu eta ahotan jartzen dugu. Oso ondo, bikote. Eta orain zer? Zer? Zer. Zer biltzidanok? Baja behar dut, Nik ere bai, Antxon. Aizue, konturatu zarete milu zen zein azkar pasatzen den denbora? Talde denak esatu dute, zeharin pasatzen da denpori emetik. Ezin da lorik hartu. Lo! Are gehiago, oso azkarra izan behar da. Salto. Atletismo zelai. Klaritza. Rubise, txosnatan, txarangie... Ebakuntza. Tona, harrapatzen, xaua, txakurra. Ito. Gogoratzen zarete eluska gure lehiakide veteranoaz? Gure irakasle batek hartu zen parte. Esan genuen, bagu ere bai. Nortzen? Eluska. Eluska? Asierra eta eluskako eluska? Aste honetan, pintotxo eluska bezain beste gogoratu dugu. Arrantxu bet, dako itxasok. Pintotxo. Gauna? Ze uretan ibiltzen da bera? Itxurriko uretan. Ze polita. Borobiltzeko hitz joku bat nuen buruan, baina... Ze aisa, vale. proba. Bueno, Antxonek bota du. Listo, urrengo astera arte.